Ikastaro honetan, euskara, adimen artifiziala eta osasuna izango ditugu hizpide. Euskara bere garapen teknologikoaren une erabakigarrian dago, eta bitartean adimen artifiziala osasun arreta aldatzen ari da goitik behera. Egoera horren aurrean, funtsezko bi galdera sortzen zaizkigu. Batetik, gure hizkuntza iraultza honetan egongo da, ala bazterrean geratuko da. Bestetik, nola txertatu behar dugu adimen artifiziala gaur egungo osasun sistemetan, non egoera diglosiko batean hizkuntza hegemoniko bat dugun eta euskararen egoera normalizatu behar dugun, minorizazio egoeratik atera eta euskarazko zerbitzua bermatu dadin. Ikastaro honetan aztertuko ditugu zeintzuk diren erronkak eta aukerak euskara, Euskal Herriko osasun sistemari aplikatutako teknologia berrietan integratzeko. Goizeko saioetan landuko diren gaien artean daude besteak beste euskarazko hizkuntza ereduen garapena, historia kliniko digitala, osasun laguntzaile virtualak, transkripzio medikoko sistemak, itzulbide bezalako itzultzaile neuronal espezifikoak, lagundutako diagnostikorako tresnak eta abar. Horiek denak Euskal Herriko Unibertsitateko hitz zentroko adituen eskutik eta nazioarteko estandarrek arretaren kalitatea esaten dutena kontuan hartuta eta erabiltzaileen hizkuntza eskubideak kontuan hartuta. Arratsaldeko saioetan berriz, osasungintzan dabiltzan euskararen aldeko aktivisten ikuspegia ezagutuko dugu gai hauetan. Ikastaroa egokia da osasungintzan, hizkuntzaren normalizazioan, teknologia berrietan eta euskalgintzan dabiltzan guztientzat. Aramaion izango da, irailaren 11an eta aukera egongo da online ere jarraitu ahal izateko.